2020an ezin izan zen burutu pandemiaren ondorioz, baina aurten bueltan da Urdaibaiko organoa Jose Mari Egileor organo ziklo edo jaialdia. Aurtengoa 18. edizio izango da eta punta-puntako 11 emanaldi izango dira Busturialdeko herri desberdinetan. Uztailaren 17an hasi eta abuztuaren 15 bitartean. Jaialdi hau COVID-aren ondorioz hildako pertsonei eskainia egongo da gainera. Urtero legez, Busturialdean ditugun organo eta harmonioak, benetako altxorrak ezagutara eman nahi dira eta balioan jarri. Betiko moduen, eskualdeko udalerri diferentitatik kontzertu desberdinek egongo direz, aurton guztiz 11 kontzertu egongo direz. Lehenengokoa zapatu honetan hasiko da, Gernikeko Lumoko elizan. Eta, apurtxu bete nondik norakoak eta azaltzeko eta gero benantzik azalduko dozkuze danak eta, oin pasetan dotzete berbie Mikel Etxebarriari aldundiko orkestari moduen. Guk uste dugu, ekimen honek badituela olako berezitasun on asko eta beltzen dituela ekarpen interesgarri asko, esate baterako. Bata kultura maila handiko ekimen bada, kalitatezko ekimen bada. Errotuta dagoena 18. urtea. Sarritan ikusten dugu, jaialdiak sortu egiten direla, eta urtebire desagertzen direla, eta horrela. Errotuta dago. Ondarea berreskuratzen dago, garrantzizkoa da, organ aldetik. Eta balioan jarri, eta gizarteratu jenteri emon. Bai organoak eta bai elizak. Jenteak ezagutu egiten ditu. Organoak eta harmonionak eta bai elizak. Sustraiak gogoratzen dozkuz. Organu joleen historia eta kultura ekarpena hainbat herrietan, organu joleak izen dira azkenean, musika irakasleak, izen dira abesbat sortzaileak, musika inguruko erreferentzia zirena, lehen mesak eta goten ziren, eta orduterriko mesak eta perosik eta besteak egiten zirenean, mesatak. Gero beha izango nuke, kultura eskaintza, guretzatik garrantzizkoa da, kultura eskaintza bat da, eta lurralde oreka bat lortzen dauena. Dana ez da egin behar kapitalean, guretzatik garrantzizkoa da, gure diputazioa gara. Eta hemen ikusten dugu, lurralde baten egiten dela, hainbat herri txikietan, gu arduratzen gehitu herri txikiak, hainbat herri txikietan eta emekaz Bizkaiko punta batean. Eta hori guretzat garrantzizkoa da, oso ekarpen interesgarria da, kultura eskaintza hori lurralde oreka bat lortzea, ez dana zentralizatzea toki batean. Aurten Lumoko organoa barreztu da eta barriro joko dao lehenengo biderralez. Eta hori da benetan itzela. Ganera, ikusi dugu dalaga organo benetan berezi bat. Ze batzuetan ez dut, bai, beste organo romantiko bat, bai, ederto, adibidez, Gipuzkoan dakagoa inbeste organo romantikoak, bai, baina guteko guz organo romantikoak benetan bereziek. Gure Busturialdean, bakarrik ikusten badugu 4 edo 5 organo, ikusten dugu historia guztia, organeriaren historia guztia, organo mekanikotik, organo pneumatikora. Eta hori bakarrik ikusten dugu hemen. Eta hori da benetan berezize. Eta Lumoko organoa da benetan horretako organo berezi bat. Eta hori, konpondu eginda, eskerrak eman behar dugu Gondra Barandiaran fundazioari, eurak ordaindu dabe presupuesto osoa, eta benetan guretzat da itzela hori eukitea, ez? Esan dutela ez, organoa da ganera berezize, ze dauka sekretoa da aizia sartzen lekuan, eta gero tuboak doaz ganetan, eta sekreto hori da berezi da, dauka muelliek, ez dakizan egin ez da euskendera, muelliek, helikoidalak, eta hori ez da normala ikustea, ez? Orduen, lortu dugu beste organo bat horre eukitea konpondute, ez da, guretzako, bilar izango da beste kontzertu bat, inaugurazioko kontzertua, izan zan lehenengo gotzainaren da gotzainaz eta bedinkatuta, eta orain ja bedinkazinua eta eukiketa gero, botaten dugu aurrera kontzertuekaz, ez? Eta uste dut, beste gauze bat importantea bai dekutena hemen apunteta, gure programetan eskatuten dugu beti musikoeri euskal musika sartzea.
ze haitxik, ze guk ez badugu egiten inor ez da behingo. Nik beti esaten dut hori, ez? Bakotzak berena egin behar dau defenditu, bestela ez dauz erekinik. Gogoratzen dut orain, hasi egin ebenien, pentsagen duen kontzertuak eitea, ze gerota organo gehiago zegoen mutuen. Nik etortzen ditzen, ni bizina Alicanten, dakeizulez, eta etortzen ditzen uden, eta esaten ez da nire amak edo familie bateko, ez dakin nongo organoa ez dautxoten dira. Organistia hildea ez da besteleko baten, eta ez da organistarik. Eta orduan, pentsagen duen, zeo zer egin behar dugu, hau ezin da geratu golan, ez? Eta orain, 18 urte gagoz aurrera botata, eta organoak hasi dire konpontzen. 18 urtetan konpondu dire 6 edo 7 organo gure inguruen, eta aurten beste bat. Eta hori da guretzat berentan itzela.